Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izanen ditugu. Lehenengoa Lazaro Elizalde, Nafarroako Osasun Plataformakoa, eta bigarrena Iñaki Justes, Lanaren Konfederakunde Nagusikoa. Orain, has gaitezen beste edukiekin. Has gaitezen gaurko efemerideak ikusten. 1919ko martxoaren 2an lehen internazional komunistaren bilera hasi zen Moskun. Gainera, gaurko egunez baina 1921an Mikhail Gorbachev, SESBeko presidente ohia eta bakearen Nobel saria jaio zen. 1942an gainera Lou Reed estatubatuar abeslaria jaio zen. Eta azkenik, gaurko egunez martxoaren 2an ere, baina 1974an Salvador Puig Antic exekutatu zuten. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Berrogeita 19 koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean, jaitsiera motelduz doa azken astean. Nafarroan lan egiten duten sasoikako langileen artean, COVID-aren kutsatzea prebenitzeko kanpaina berritu du foru gobernuak. Iruñak gogora ekarri ditu Joaquin Imaz, Carlos Sanz, Alfredo Agirre eta Francisco Miguel etaren biktimak atentatuen lekuan plaka bana jarrita. Lab sindikatuek salatzen du Navarra Sumak eta PSNek LGTBI kolektiboari arreta emateko udal zerbitzuari egindako 40% murrizketa. Scout talde bat garbiketan aritu da asteburuan Arga ibaiaren ertzeetan burlatako Intxaurdi parkean. Nafarroko Memoriaren Institutuak 1200 erbesteratu Nafarren errolda irekia aurkeztu du. Nafarroko parlamentua osatzen duten alderdi politiko guztiek aho batez zabaltzaren kasua iker dezatela eskatu dute. Hezkuntzak 8.000 ekipo informatiko berriren banaketa hasi du lehen hezkuntzan. Kaparrosoko makroaztegiak ingurumenean eta uretan duen kaltea frogatu du Greenpeacek. Sexu segregazio egiten duten ikastetxei diru laguntza publikorik ez emateko EH Bilduren proposamena bana eztabaidatuko dira Eusko Alderdi Erkidegoko eta Nafarroko parlamentuetan. Liburutegi publikoak lehen planoan liburuak 40 urte hauetan liburuzainek izandako esperientziak jaso du. Ikusentzunezkoen ikasgela irekia film labur bat sortzeko urratsak Milagrosako Zibiboxan martxoaren 4an. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Gaur, arratsaldeko 7etan, emakumea eta zientzia estereotipoak apurtzen hitzaldia izanen da Iturramako Zibiboxean. Sarrera librea izango da lehenagotik gonbidapena eskatuta, eta Lorea Argarate, Uzuri Albizu, Martin Etxauri eta Maitane Alonso izanen dira hizlariak. Bihar, nola egokitu familia egoera berrira hitzaldia izanen da arratsaldeko 5etan Mendillorriko Zibiboxean Unas Floresen eskutik. Bihar ere, Lander Garroren 2 urte 4 hilabete eta egun bat filma proiektatuko da arratsaldeko 6etan Katakraken. Biharko egunarekin jarraituz, Ez dok ero antzerkia izanen da Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7etan eta 4 euroko sarrerarekin. Ostegunean, feminismotik dena aldatu sormen tailerra egingo dute arratsaldeko 6etan Txantreako auzotegin. Ostegunean ere, 8ko maldiko bertsosaioa eginen dute arratsaldeko 7etan Katakraken. Bertan, Iker Gorosterrazu, Sarai Robles, Ane Labaka eta Nerea Elustondo hartuko dute parte. Ostiralean, alderantziz ibiltzen zekien neskatikoa eta gaurko zerua zuzenean saioak izanen dira planetarioan arratsaldeko 4:00. 8-9 urteko aurrei zuzendua dago eta sarrerek 6 euroko prezioa izanen dute. Ostiralean ere, Artikako Maria de Maeztu kulturetxean ipuin kontalari saioa izanen da arratsaldeko 6etan euskaraz Bentura Ruizen eskutik. 4 urtetik gorako aurrentzat izanen da eta joan alizateko lehenagotik gonbidapena eskatu beharko da. Ostiralean, baina 6:30 eta Txantreako auzotegin, bertsosaio feminista ospatuko dute saioa Alkaiza, Sarai Robles eta Alazne Untxalo bertsolariekin. Gainera, egun eta ordu berean, ostiralean 6:30 Atarradiako gaztelekuan Tapersex tailerra egingo dute. Larunbatera pasaz,
Dekoupes sormen lantegia eskainiko dute goizeko 11etan 6 eta 11 urte bitarteko haurrentzat Iturramako zibiboxean. Gainera, Noa Ui familiendako antzerkia izanen da Sanduzelaiko zibiboxean. Bi saio eskainiko dituzte bata goizeko 12etan eta arratsaldeko 6etan bestea. Larunbatean ere, arratsaldeko 7etan eta Sarrigurengo udalkarpan futbolariak eta printzesak antzerkia eskainiko dute 8 eta 14 urte bitartekoi zuzendua. Gainera, larunbatean baita ere, arratsaldeko 7etan eta Berriozargo auditorioan gazteendako kontzertu feminista egongo da, Afu taldea, Aron Romero eta Asier Gonzalezekin. Eta agendarekin bukatzeko, igandean arratsaldeko 5etan aurrentzako denboraren taupadak antzerkia eskainiko dute Mutiloako kulturetxean 3 euroko sarreraren truk. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Foru Parlamentuak aho batez eskatu du Mikel Zabaltzaren torturagatiko heriotza ikertzeko. Horretaz gain, Iruñeak etaren biktimen omenez plakak jarri dituela jakinarazten du. Bestalde, soldatek COVID-ari erresistentzia egiten diotela aipatzen du, Nafarroan 0,7ko beherakadarekin. Gainera, Nafarroan hibridoek matrikulazioen 23% suposatzen dutela ere jakinarazten du. Azal honek ere, Nafarroak modernako txertoen hornidura berreskuratu duela azpimarratzen du. Gai aldatuz, Santa Engraziako zubia zaharberritzeko txapuza aipatzen du. Eta azkenik, futbolean 2 albiste nabarmentzen ditu. Alde batetik, Osasunak 12 puntu batzeko eta irauteko 13 partida dituela gogorarazten du. Eta bestetik, Bartomeu Barsako lehendakari ohi ospetsua ustelkeriagatik atxilotu dutela jakinarazten du. Diario de Navarra ikustera pasako gara. Titularrak, Iruñeko 80 urtetik gorako herritarren txertoa gaur hasten dela nabarmentzen du. Argazkian aldiz, Iruñean etaren biktimen omenez jarritako plakak ageri dira. Horretaz gain, Enrique Maiak Sanferminetan edo beste data batzuetan ez dituela zezenketak baztertu aipatzen du azal honek. Bestalde, Sarkoziri ustelkeriagatik 3 urteko kartzela zigorra ezarri diotela azpimarratzen du. Gai aldatuz, Kike San Francisco aktorea 75 urterekin hil zela ere jasotzen du azal honek. Eta azkenik, Sadarren barnealde berriaz aritzen da. Gararekin jarraituko dugu. Lakuak funtsak eskatzen dituzten enpresak ezkutuan dituela nabarmentzen du titularrean. Argazkiaren bidez, Sarkozirentzat ustelkeria dela eta kartzela zigorra ezarri diotela azpimarratzen du. Horretaz gain, hobekuntza gelditu egiten dela jakinarazten du, ziuetan presioa eginez. Eta amaitzeko futbolean Viniciusek 88. minutuan Realaren garaipena eragotzi duela aipatzen du. Berria ikustera pasako gara. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako sektore publikoan grebara deitu dutela nabarmentzen du. Argazkiaren bidez, Sarajebon gerra amaitu zenetik mende laurdena pasadela jakinarazten du. Bestalde, Sarkoziren zigorra ere azpimarratzen du. Horretaz gain, Nafarroako parlamentuak Zabaltzaren kasua ikertzeko eskatu duela jasotzen du azalean. Eta amaitzeko Dardara filma martxoaren 15ean estreinatuko dutela jakinarazten du. Euskal Herria Irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Iruñerriko 80 urtetik gorakoen txertatzea gaur hasiko dela da. Bestalde, Nafarroako parlamentuak Zabaltzaren kasua iker dezatela eskatzea aho batez onartu duela nabarmentzen du. Eta azkenik, Sanfermines 78 gogoan taldea gertakariari buruzko materiala biltzen ari dela ere aipatzen du orrialde nagusiak. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenekin goaz. Gaur giro eguzkitsua eta temperaturaren igoera txikia izango ditugu. Hego ekialdeko haizeak enbarazu egingo du goizean, baina arratsaldean baretzera joko du. Zeruan, egun osoan ostarte zabalak ikusiko ditugu, naiz eta Araba eta Nafarroa hegoaldean goizean goiz lainogune batzuk izan. Temperatura maksimoak 18 eta 20 gradu ingurukoak izango dira Kantauri isurialdean eta 14-16 gradu ingurukoak gainerako tokietan. Bihar, asteazkenean giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu. Araba eta Nafarroa hegoaldean lainoguneak edo behe-hodei iraunkorrak izan ditzakegu, baina gainerako tokietan ostarte zabalak nagusituko dira egun osoan. Giro epelarekin jarraituko dugu. Hego ukituko haizea ibiliko da eta arratsaldean brisa sartuko da kostaldean.
Ez da baztertzen brisa sartutakoan B-hodei batzuk sortzea kostaldeko zenbait lekutan. Kaixo, Lazaro, zer modu? Ongi, egunan. Bueno, zu Nafarroako osasun plataformako kidea zara, ezta? Eta berriz ere hasi zarete asteazkenero kontzentrazioak egiten osasun etxeen aurrean. Konta iguzu pixkat zer dela eta. Ikusten duguna da batez ere kolokan dagola eta lehen pandemia hasi aurretik bazegoen gaizki, baina pandemia izan ondoren bertako profesionalek, bertako azpiegiturek eta bertako egin beharrak ez dira kudeatzen ari bide zuzenetik. Eta horregatik, bide desberdinetatik saiatu gara hori helarazten osasun departamentuari eta gure mezua ze larritasuna dagoen adierazten duena helarazten, baina inongo oihartzunik ez dugu jaso egin, eta izan ditugu mobilizazioak, baita ere egin dugu urte amaieran inkesta bat profesionalen artean, eta horrek baieztatzen digu gure aurretik pentsatzen genuen ideiak, eta orain ikusten dugu bestelakorik ez dagoela eta bideratzeko presio pixka bat egin behar dela jendearen beharrak asetzeko. Eta zeintzuk dira lehen arretan dauden gabezia nagusienak edo garrantzitsuenak? Guk betidanik pentsatu dugu lehen aurreko krisialdia izan zenean 2008an hasi zenean, bertako prekariedadea, profesionalen prekariedad, kontratuen ahuleziak eta baita ere egonkortasun eza hori zela zabaldu zena, eta orain lehen arretan batez ere ikusten dugu plantillaren erdiak baino gehiago oraingoz kontratu finkorik ez du. Horri gehitu egin zaio, hori berez egin behar zen, baina orain pandemia izan dela eta ikusten dugu eremu pribatutik ez dela ezer egin, beste motatako ikuspuntua zuelako, eta batez ere pisu guztia erori da eremu publikoan eta are gehiago lehen arretako profesionalen gainean. Eta nola kudeatu da hori? Bai ikusi dugu sortu diren egitura berriak badituzte, ez dakit ikuskizun modura, refenan, polikirondegietan eta horrelako tokietan, txertoak, PCR-ak eta frogak egiteko egitura berriak, eta horietarako baita ere kendu egin dituzte osasunetxetako jendea horrelako egiturak hornitzeko. Eta horrek ahulezia handiago egin du osasunetxeetan, eta gainera kontutan izan behar da, ze baldintzetan kudeatu behar den pandemia, nola pixka bat urrunketa soziala mantendu behar zen, eta jendearen beharrak, jendeari muga jarri egin zaio, eta hurbiltasuna galdu egin da, profesionalak gainezka daude, eta hortaz aparte, departamentuak kudeatzen ari den modua ez da bat ere eraginkorra eta ez ditu behar den modura beharrak asetzen. Eta egoera honen ondorioak nork jasaten ditu? Imaginatzen dut, bai erabiltzaileek, baina baita profesionalek ere, Claro, profesionalak zamaz gainezka daude, asko oso nekaturik daude, pandemiak jota ere badira asko, baina kontratazio berriak, egin diren kontratazio berriak, batez ere, eremu espezializatuan egin dira. Ikusten dugu, zainketa arinen unitateetan beharrezkoak zela, baina baita ere ikusi dugu lagungarritasuna
eremu pribatutik ez dela izan, orduan dena, ospitale publikoetan izan da, horlako beharrak zirenean, baina zerren trukez, moztu egin dira, programaturik ziren ebakuntzak, eta konsultak, eta diagnostiko frogak, eta, klaro, horrek atzeratu egin du, beraie egin beharra, eta ez da hori behar zen malgutasunarekin egin. Eta zenbait kasuetan ikusi dugu, naiz eta okupazio txikia edo ez osotara okupatuak ez izan ospitalak, hor jasotzen zituzten kontratatu berria den personal guztia, eta itxaron zerrendak edo beste motatako minbiziaren aurkako frogak eta hori atzeratu egin dira, eta kudeaketa ez da horrela oso ona ikusi dugu. Eta berez, iaz, 2008an ez, suposatzen zen lehen arretarako plan bat sortu behar zutela, egin behar zutela, ez Nafar gobernutik, eta horrekin zer gertatu da, non gelditu da hori? Hitzak soilik paperean geratu dira, bazegoen dokumentu bat, gainera hori prozesu luzean zehar egin zena, 2019an onartu zena ekainean, hor hartu behar ziren neurri guztiak, ahulezia guztiak kontutan izanik, hor agertzen ziren, argi ikusten zen zer egin behar zen, eta hor agertzen ziren neurrien porzintai txiki batean besterik ezen martxan jarri. Gero, 2020an berriro egin zen COVID-a zela eta plan berri bat, eta hortaz, jendearen parte hartzea, jendea motibatzea, pazienteak edo pertsonak gero eta hurbilago sentitu behar zirela esanez, eta horrelako gauzak esaten zuen, baina hori inolaz ere ez da gauzatu egin, eta egin dugun inkestan isladatzen da, neurri guzti horiek dira jendeak ikusten ditun akats edo ahulezia areagotu egin dira, eta ez da ezertarako paperan jartzen zuena bete egin. Kudeaketa ikuskizuna modura egin da, baina ez bertako jendearen beharrak asetzen zuena. Eta zergatik ez da praktikara eraman plan hau, eta gauza hauek? Alde batetik, barnean, osasun publiko sisteman dauden barnean, badira poteriak, eta betidanik ahulezi bakarra da, ospitalek beti markatzen duela joera, eta beti eramaten dituzte baliabide gehienak. Naiz eta olako printzipioetan esan lehen arreta dela oinarria eta zutabe nagusia, baina gero ospitaletara joten dira baliabide guztiak. Kasu honetan, berdin izan da, betiko joera hala markatu du, eta baita ere lehen arretako egituretan badago parte bat larrialdietakoa. Horra eraman dira baliabide guztiak, eta naiz eta hain garbia ez izan ze etekina edo ze erabilera ematen zitzaien, normalean larrialdiak gutxitu egin dira, ospitaleratzeak gutxitu egin dira, baina haiek eraman dituzte, lehen arretak eraman behar zituen baliabide gehiena. Eta hori da kudeaketa estilo bat, eta klaro, hori justifikatzeko zer egin den, ikuskizuna, egingo dugu azpiegitura bat refenan, egingo dugu polikiroldegian, hemen ari dira esaten zezen plazan, eta horrelako gauzak, jendearen hurbil gauzak egin ordez. Orduan, orain txertaketarekin ere alde horretatik tiratuko dute? Gauza bera, bai. Guk entzun dugu adibidez, pertsona bati esan diote, naiz eta bertako zentrokoa izan, esan diotela, polikiroldegira joan, eta han txertatuko dizugu, berehala. Baina, lehentasuna duzunez, ez baduzu onartzen guk proposatzen dizuguna, ez dakigu noiz txertatuko dizugu. Horrelakoak, jendearen beharren hurbil izan ordez, horrelako eremu erakusteko edo komunikabideetan agertzeko modukoan izan ordez, horrela ari dira planteatzen. Orain zuek ez jarraitzen duzue asteazkenero,
mobilizazioak egiten, eta jasotzen duzue jendearen babesa. Bueno, pues, pensatzen dugu jendea nahiko, egin dugun inkestak beti, bueno, pues, kostata egiten dira, baina guk kalkulatzen dugu gutxi gora bera, lehen arretako osasunetxe profesionalen artean, erantzuna jaso dugu 100%, eta hori nabarmena da, eta, bueno, pues, pozik gaude, hortan, hori da parte hartzeko erabat, beste parte hartzeko erabat da, pues, izan ditugu 30 zentro osasunetxeetan, jendea aurrean, aurreko urteko azken 3 hilabetean, jendeak parte hartu duela mobilizazioetan. Eta ikusten duguna da, profesionalek, guk esaten duguna baita ere baieztatzen dutela. Beraiek esaten dute guk planteatzen dugula, beraiek nahi dutela osasun sustapeneko ekintza gehiago egitea, baita ere nahi dute profesional gehiago izanik, noski, baina kupoak gutxitu, jendeari arreta emateko gero eta denbora luzeago izan, batzuk beharrezkoak baldin badituzte etxez-etxeeko bizita hori egiteko ahalmena izatea, baita ere beraiek ardura hartzea osasun zonalde bakoitzan dauden zaharretxeak edo beste motatako eskolak edo horrelako gauzetaz arduratzea horrek ematen diolako zentzua benetazko lehen arretako zerbitzuari hori da guk proposatzen duguna. Eredu komunitario bat, eredu ikuskizuna jartzearen ordez. Horiek izango lirateke pixka bat inkesta honetatik atera dituzuen konklusioak. Zeintzu diren? Bai, bueno, aipatu dituzunak, ala badaude ere gehiago. Bai, bueno, besteak beste, funtzioak baita ere ikusten duguna da, zenbait tokietan gabezi teknologikoak direla, adibidez ari dira, ospitalekin zenbait aukeretan badira harremanak profesionalen artean egiteko aukera eta hortarako zuntz optikoa beharrezkoa da, eta horren bitartez hori izango balitz, izango zen pazientea gaixoa Iruñara edo ospitalera joan gabe, izango zen zuzen, baina hortarako azpiegitura teknologikoa beharrezkoa da, eta Nafarroko osasunetxe guztiek ez dutena, hortaz bakarrik baliatzen dira, 130, 40. Hori zabaldu egin behar da. Beste alde batetik, esaten da, paper guztietan agertzen dena kogobernantza, jendeari zer pensatzen duen, nola gustatuko litzaiok lan egitea, ze gauzetan alditu ekarpenak egin, edo ze beharrak konkretuak dituen hori asetzeko horrelako gauzak agertzen dira jendea oso bakarra sentitu dela egoera honetan, eta baita ere esan behar dugu osasun publikoaren egituratik baliabide gutxi hoiek atzetik datozenak nabarmendu dira, eta jendeak ez du behar zituen edukiak edo ezagupenak jaso egin, jaso behar zuen tokitik. Beste alde batetik, baita ere, jendearen parte hartze kontutan izan behar da, eta jendeari galdetu egin behar zaio, nola sentitzen den, ze beharra dituen, bakardadea adibidez, nabarmendu da, zenbait tokietan, eta horiek beharrak baita ere hartu behar dira. Eta baita ere, azpitik zetozen beste beharrak, arreta psikologikoa osasunetxetatik eman behar da, orain badira ahuleziak areagotu egin direnak esparru horretan, eta baita ere rehabilitazioa edo beharrezko zela jendearen beharrek bertatik asetzeko. Besteak beste, horiek dira, modu zabalean hori esan dute profesionalek. Orduan, esan daiteke Nafarroako osasun sistema publikoa ez dela esaten den edo uste den bezain ona? Bada ona, baina guk kalkulatzen genuen Nafarroako osasun plataformak aurkeztu zuen parlamentuan beste herriekin
konparatuz eta OMS-ek esaten duenekin erreferentziazko neurriak edo zifrak kontutan izanik, esaten genuen, diru gehiago jaso behar du, alde batetik, aurrekontuetan, falta zaizkiola 200 milioi euro, besteen erreferentzia izateko, eta hortatik gutxienez erdia joan behar da lehen arretako egituretara. Orduan, hori dena, naiz eta, bueno, segun eta zerriekin konparatzen duzu, ongi da, baina erreferentziazko zifrak nahi baldin badugu bete, hori da falta dena. Eta zenbait toki konkretuetan isladatu behar da. Osasun publikoko egiturek baita ere protagonismo handiago izan behar dute, eta hemen eguneko 1, ez dakit zenbat dute, eta erreferentziazko zifrak izango lirateke 2 eta 3 artean. Horiek dira gure ezintasunak edo gure ahuleziak, eta guk eskatzen duguna da hori betearaztea, eta hortarako baliabideak, kontutan izan behar dugu baita ere orain Europatik etorriko direla. Eta espero duguna da beharroiek asetzeko erabiliko direla, eta ez argi gehiago jartzeko edo laborategi pribatuei emateko edo erakunde pribatuei emateko, zeren eta baditugu ari gara ikusten, gero eta joera hori nabarmenago da, batzuk esaten dute, eske ikerketa genomaren inguruan egin behar dugu, ez jendearen inguruan egin behar dugu, ez da genoma gure lehentasuna. Eta eremu pribatuak, gero eta gehiago areagotzen baldin bada, hori da, osasuna publikotik dirua kentzea. Beharrak asetzen ez badituzte, libre izan daitezen, baina bestela deskapitalizatu egiten da eremu publikoa, eta ez dira gure osotasuna kontutan izaten. Orduan, noiz arte jarraituko duzu ez zuek asteazkenero elkartzen eta protesta egiten? Guk jarri dugu futbolean esaten den bezala, partido a partido. Orain jarri ditugu mobilizazioak martxoan egiteko. Baina martxo honetan badago besteak beste osasun departamentuak aurkeztu behar du prentsaurrean bere zereginak lehen arretako sisteman egiteko. Ikusi behar dugu eta ea hitzetik ekintzetara pasatzen duten eta ze konpromisoak hartzen duten, ea beraiek egin duten diagnostikoa, por cierto, diagnostiko hori beraiek konpromiso hartu zuten joan zen urteko amaierarako eta aurkeztuko dute 3 hilabete beranduago. Baina, 3. papera izango da, non konpromisoak hartzen dira, baina, ikusiko dugu eta segun eta gauzak nola hartzen diren, ze neurriak hartzen diren eta zer ikusten dugun, ikusiko dugun nola jarraitu. Eta ze uste duzu gertatuko dela, ikuspuntu positiboa duzue, ala nahiko kritikoa? Orain arte nahiko kritikoa, baina alde hortatik badakigu ezintasunak badirela, baina erabaki horiek posibleak dira, Europatik etorriko diren baliabideak eta horiek erabili behar dute benetazko beharrak betetzeko, eta ikusiko dugu ea ze beste bideak hartzen diren, edo benetazko plantillak finkatzen diren, kupoak gutxitzen dira plantilla gehiago izanik, ea lanpostu berrien psikologoen edo fisioterapeuten deialdiak egiten diren, edo ze lehentasuna jartzen dituzten azpiegitura teknologikoa betetzeko, eta horren araberan ikusiko dugu. Primeran, ikusiko dugu. Orduan, ez dakit bukatzeko, zerbait azpimarratu nahiko zenuken, zerbait gelditu den esan gabe? Gauza da, nik
guk pensatzen duguna eta oso garbi nahi duguna, esan nahi duguna, da sistema publikoan, osasun sistema publikoan benetan sinisten dugula eta horri eman behar zaio behar den guztia, baina baita ere parte hartze, profesionalen parte hartze eta jendearen parte hartze zuzena izan behar da denon artean eraikitzeko eta ez da hori joera ikusten duguna naiz eta idatzi askotan idatzita izan. Orduan, hori betidanik esaten duguna hitzetatik ekintzetara pasa behar gara eta horren irmo izango gara ea nola gauzatzen den bermatzeko. Ba, ikusiko dugu orduan zer gertatzen den. Mila esker, Lazaro gurekin hitz egiten. Vale, bueno, pues. Horrengo arte, bai, egongo gara. Bai, nola ez. Gero arte. Aio. Jarrai dezagun udalerrietako albisteekin. Berriobeitin, osasun etxeak antolatutako ibilaldi osasungarriak itzuli dira. Hilabete guztietako lehen ostiralean ibilaldi bat izango da, pilatesa eta luzapenak landuz. Hilero, osasunari eta bizimodu aktiboari lotuta dagoen gaia jorratuko da. Hurrengo hitzordua martxoaren 5ean, ostiralean 10etan izango da Berriobeitiko osasun etxetik abiatuta. Izen emateak 012 telefonoan egin behar dira eta bihar izango da hori egiteko azken eguna. Bestalde, emakumearen eguna dela eta zine emanaldia eskainiko dute martxoaren 4 eta 5ean. Pago Justo izenburuko filma eskainiko du Berriobeitiko udalak IPES-ekin elkarlanean Artikako Maria de Maeztu kulturetxean kokaturik dagoen udal antzokian. Ordu berean izango dira emanaldi biak 7:00 gutxitan, ikusle guztiei zuzendurik daudelarik. Doako sarrerak bertako atezaintzan har daitezke arratsaldeko 4etatik 9etara ala bestela online. Gainera, ostiralean ere, musuko gerrilaria tailerra egingo dute arratsaldeko 6etan Artigune 3ko gaztegunean. Emakumearen eguna dela eta tailer honetan musuko bat margotuko dute, mendez mende berdintasunaren alde borrokatu diren pertsonak edo ikonoak erreferentziatzat hartuta. Garazi Baiuerka artistak lagundurik izango da tailerra. Eta agendarekin amaitzeko ostiralean ere arratsaldeko 6etan Maria de Maeztu kulturetxean Ventura Ruiz ipuin kontalariak saioa eskainiko du euskaraz 4 urtetik gorakoentzat. Sarrera librea izango da, baina lehenagotik gonbidapena eskatu beharko da. Berriozarren igandean martxoaren 7ean arratsaldeko 7etan entzunaretoan ¿Qué nos pasa a las mujeres antzerkia egongo da 5 euroko sarreraren truk. Antzezlana, maitasun harreman toksikoak jorratzen dituen antzerki soziala da. Ikuskizuna iradokizunez eta aukeraz betetako espazio eszeniko xumean kokatuta dago. Testua originala da eta poetikoa da, musikaz eta mugimenduez lagunduta. Eta bukatzeko, Iruñean, etak atentatu hilgarriak egin zituen 3 lekutan, 4 plaka jarri dituzte gogora ekartzeko Joaquin Imaz Martínez, Carlos Sanz Biurrun, Alfredo Agirre Velascoain eta Francisco Miguel Sánchez biktimak. Ekitaldi xumea egin zuten leku horietako bakoitzean, 4 biktimen senitartekoak bertan zirela. Eta martxoan eta apirilean zehar, plaka gehiago jarriko dira etak erail zuen Iruñeko tokietan. Iruñeko udalak eta etaren terrorismoaren Nafarroako biktimen elkarteak lankidetza hitzarmena sinatu zuten iazko irailean ekimen hori aurrera eramateko. Iñaki, zer moduz? Ongi, kaixo, zer moduz zaudete, ongi, antxe, egiten? Bai, beti bezala badakizu. Bai, Bueno, bai. Bai, gaurkoan hitz egingo dugu zu pixkatez, lanaren konfederakunde nagusian egiten duzuenaren inguruan, bereziki asteazkenetan, antolatzen dituzue gauza bereziak, konta iguzu pixkat.
Bai, bueno, pues azken, ja, galdu dugu kontua, 15 urtetan edola beti, data hauetan egiten dugu janolde libertarioak egiten ditugu, ez? Eta probesten dugu, pues, hausnarketa batzuk egiteko. Eta aurten heldu diogu lan banaketari. Pisatzen dugu gai garrantzitsua dela, une honetan, bakarrik kontuan hartu behar dugu langabezien tasa ze tamainakoa den, ez? Bai Euskal Herrian, bai estatu mailan, eta horri, bueno, pues, irtenbide bat eman behar zaio. Eta orduan, lanaren banaketaren inguruan, zer antolatu duzu, mai inguruak ez, hitzaldiak eta... Bai, 3 mainguruak, lehenengoa izan zen duela 2 aste, eta han egon ziren sindikatu batzuk, eta, bueno, sindikalitzatik ero, begiratu zuten, ero solastu ziren, gai horretaz, lan banaketaz, zer gertatzen den, oso desberdina da, mundu lanetik gai horri heltzea, ero mundu sozialetik. Gai, ematen du gauza bera dela, baina gero realitateak erakusten digu ezetz. Lanean edo lantegi batean ari den pertsona batek, bere perspektiba erabat desberdina da, arlo sozialean ari den pertsona batentzat. Eta, bueno, han egon ziren, dela, UGT, LA, PELA, Steilas eta CGT, jakina. Eta, bueno, ikusi genuen, teorian, une honetan, sindikatu guztiok ados gaude lan banaketaren alde lan egiteko. Baina, gero, sortzen dira, normala denez, denok ez dugu gauza bera, modu berdinez ikusten, ez? Normala da, eta ondartu behar da, Baina, esate baterako, enplegu instituzioetan, ematen den enpleguan ero lan egiten direnentzat, asko errazagoa da helburu lortzea, enpresa pribatuan direnentzat, baino. Zer gertatzen? Honetan, hainbat instituzioetatik ari dira gai honi heltzen ero urratsiki batzuk ematen. Ikusi dugu, eta hori ja konprobatuta dago, soldata handia duten pertsonen artean asko errazagoa da lan banaketa bat lortzea, ja ez dut esaten gauzatzea baizik eta lortzea. Soldata txikia dutenen artean baino. Azteko, gutxeneko diru iturri bat, pertsona guztio behar dugu bizitza duin bat lortzeko, izateko. Eta jakina, une honetan prekaritatean ari den pertsona bat, gazte bat, emakume bat, oso zera dauka jasotzen duen soldatarekin bere bizitza aurrera ateratzea. Orduan, pensa... Eman dezagun lan egiten duela, pertsona horrek lan egiten duela ordu bat, 8 ordu egunero. Bere soldata, kasu askotan izango dira, 1.000 eurokoa. Bere lan orduak murrizten baldin badugu, soldata murriztu behar dugu, zaila da, ez? Orduan, Kario Taibok esaten duen bezala, lan banaketa lortzeko ezinbestekoa da ere aberastasunaren banaketa bat. Honekin zer esan dugu? Gutxi kobratzen, irabazten dutenek gehiago kobratu behar duten. Bai, ala bai, bizitza horrela atatzeko. Eta asko kobratzen dutenek, o dutenei murriztu behar diogu bere soldata. Nolabait jarri behar dira tetsu bat, muga bat, hortik aurrera ezin duzu gehiago irabazi. Horrela, lortzen baldin modu guztien artean, aberastasunaren banaketa, lortu asko errazagoa izango da baita ere,
lanaren banaketa. Eta lana banatzea zertarako, ja galdera. Orain arte, gure ezitu gaituzte, lan egin behar dugula, ezinbesteko baldintza dela persona on bat izateko, eta bueno, pues ez, sentitzen dugu, baino ez. Une honetan, lana hurbilago dago esklabotza, baliabide bat baino, baliabide bat izatea baino, horrekin zer esan dut. Lana izan behar da bide bat, modu bat, gure bizi modua ateratzeko, gure bizitzak duin bat izateko behar dituen gauzak lortzeko, esate batarako janaria, hezkuntza, etxe bat. Hortik aurrera, gastatzen dugu diru asko modu nahiko gastatu, baino usatzen dugu dirua nahiko modu buru gabe. Eta horri ere buelta eman behar dugu, uste dugu. Eta pentsatzen dugu, igual, diru gutxiagorekin libreagoa izango gara. Eta izango dugu denbora gehiago gure bizitza duinago, gure bizitza zoriontsuago izateko. Gaina, bueno, emakumek esaten dute, eta arrazoi osoz, etxeko lanak, zainketa lanak, haien bizkarran daude. Lan mota horiek, bada garaia guk ere, gizonok, horren hartu da hartzeko. Baina horretarako ere, behar dugu denbora. Denbora guztia, pasatzen baldin badugu lanean, llegatzen gara, denok, bai emakumeak eta bai gizonok etxera, lehortuta. Eta ez dugu horik, ez umei kasu egiteko, ez persona helduei laguntzeko, ez. Orduan, horrek ere eskatzen du lan banaketa bat. Eta aipatu duzun mahai inguru horretaz gain, beste gauzaren bat egin duzuen? Lehenengo mahai inguru eta zero bigarrena, eske ja egin dugut bi. Bigarrena izan zen hiru arlo sozialetan aditzen diren hiru pertsonentzat. Emakume bat, gazte bat, eta gero ekologista batekin. Eta, bueno, horiek garbi daukate ere oso berrezkoa dela lan banaketarena. Lan banatu behar dugu, bai, ala bai. Ikuspegi ekologista batetik, gero planetak, hazkunde ekonomikoak eman behar duena. Hemendik aurrera, ja, espalitik ja gainditu dugu planetak eman alduenaren muga. Orduan, evidentemente, gutxiago koste baldin badugu, gutxiago konsumitzen baldin badugu, energia gutxiago erabiltzen baldin badugu, planetari mesede egiten ari gatzaio, ero egiten zaio. Hori alde batetik. Emakumena ja aipatu duk. Alde batetik badaudela hori zaintzen ardurak, hori alde batetik, eta gero baita ere badagoela emakumeen eta gizon arteko beretsa salarial delakoa. Eta gero lotuta dago, esan nahi dut, lan banaketa lortzeko adestasuna banatu behar dugu. Eta adestasuna banatzen baldin badugu, jakina, nori eskeniko diogu laguntza. Nori konpontu, ez da hitz zuzena. Beretzea salarial hori, ezinbesteko baldintza da, gainditzea, bukatzea beraiekin. Eta gero, gaztei dagokionez, garbi dago, zenbat langabezi tasa altuena dago gazteen artean. Alde batetik esaten digute, helduei gero eta urte gehiago lan egin behar duguna, eta gero bestaldetik gazteak ez dute inolako aukerarik landu bat lortzeko. Orduan, bai hiru pertsona horiek
hiru pertsona horiek ados zeuden, beharrezkoa dela baita ere lan banaketa. Eta bihar, hori da hirugarren, sustatuko gara horrekin. Bai, hurrengo asteazkenetan zer tokatzen den. Bihar, izango dugu hitzaldi bat, ekonomista batekin, Juan Bosch izeneko ekonomista batek prestatu du txosten bat, nun han azaltzen den gutxi gorabehera bere ustez nola egin beharko litzateke lan banaketa, nola gauzatu daiteke lan banaketa Nafarroan. Orduan, bere txosten aurkeztuko du, eta horren inguruan, eta bere ikutuko dugu. Segurazki ez gara ados jarriko. Bai, zaila da. Zane dut, ni garbi daukat, hori, denda batean, hipermerko batean lan egiten den pertsona bati ezin zaio soldata murriztu. Zinezkoa da. Baina, hainbat lekutan, bai, igual egin behar dugu hori. Eta hori esatea gogorra da. Inork ez du nahi lortutakoa galdu. Baina igual hobe da pizkat galtzea denok ez galtzeko. Hori, hausnarketa ez? Bai. Egin beharriko. Bai. Orduan, zuzendari batzuek eta, teknologia berriekin eitzen diren pertsona batzuk, komentatu dudan bezala, horiek hasi dira etxetik lan egiten, ari dira ordu gutxiago sartzen, baina jakina, duten soldatarekin, bere bizimodu ez dago zalantzan jartzen. Momentu honetan ez dago mundu guztiaren eskura, ez? Lan ordu gutxiago egitea. Bai, hola da. Orduan, oreka ekonomiko bat ere lortu behar da. Benetan nahi badugu lan banaketa lortu. Eta lan banaketa, esain beste, esaten ziguten. Buti jota zaude. Zinezkoa da. Begira. Kontu bitxi bat, bitxi. Gerra zibila hasi baino, hilabete lehenago, 1936an, ekainean, sinatu zen irakuntzarako hitzarmena, lan hitzarmena, kari zen. Lan hitzarmena horretan, patronalak onartu zuen 35 orduko jaunaldia. Hori duela, 75 urte. Orain, ditugun teknologiekin, ditugun baliabideekin, eta jarritzen dugu duela ez dakizen urte ordu berberak sartzen, ordu berdina. Eta are gehiago, batzuek pentsatzen dute gero eta gehiago lan egiten, gero eta aberatsagoa izango badela. Igual, nik ez dakit, baina aberatsagoa susmoa daukat askotan leku batetik irabazten duguna, urrengo egunean, bestetik, gastatzen dugula. Orduan nik ez dakit merezi du, hainbeste ezin dugu joan Mediterraneora oporretara, ez Txinara joan behar dugu. Ezin dugu familia bakotxa kotxe bat izan, ero kotxe normal bat, ez. Behar dugu kriston kotxea. Nire garaian, ni txikitan horitzen naiz gure etxeak ibazituen 60 metro kuadratu gutxo gara bera. Gaur egun, 80 metrotik gora behar dugu. Gehi garajea, parkalekua, gehi trasteroa, gehi. Baina hori ez dira hobekuntzak. Hori da, bizimodua, ez? Bizimodua. Ekonomiste askok esaten dute horrela garapen ekonomikoa. Baina garapen ekonomikoak baditu bere mugak. Eta planetak ere bai. Eta pertsonok ere bai baditu gure mugak. Orduan, bada garaia lasaiago bizitzeko, gauza gutxiagorekin, baina ere berean libreago eta zoruntsuago. Eta hori finean gure helburua, ez? Persona aske eta zoruntsua. Ez gara mundu honetara sufritzeko, diot, ez dakit. Hori da, ez? Behintzat teoria.
Bai, hola zela, bai. Eta ez esan nizune, egin dituzuen mai inguru eta hitzaldi hauek, nonbait ikus daitezke? Bai, bueno, errazena da, nahi bat duzu sartu interneten eta jarri CGTLKN, eta han berehala, bueno, sartuko zara gure webgunean, eta hor daude, orain arte daude, egin ditugu bi, Bai, bi jardunaldi. Txaldiak edo bi solasak. Eta bihar egingo dugu hirugarrena eta bihar ostegunean ja hor izango dela. Inor nahi badu bihar zuzenean ikusi, pues antxe bertan aurkituko du linka ero zuzenean jarraitzeko. Eta bueno, aber ja guztion artean mugitzen dugun gai hau pizka bat. Nik susmadoakat ari garela meroia zabaltzen. Bai. Lehenengo urratxa, ez da baita sortzen. Eta parlamentuan ere, Espainiako parlamentuan ere, zeidea horretaz egiten, eta, bueno, bidea luzea izango da, baina ezin dugu itxitu, eta venga, haupa, guztion artean lortuko dugu, baietz. Bueno, orduan norbaitiez gaia interesatzen bazaio, interesgarria iruditzen bazaio, badaki non ikusi zakene. Hori bai, sentitzen dugu, baina ondi itzaldiak erredaz izango dira. Orduan. Urrengo batean, agian baten euskara. Aber, ja posibloteren, bai, polita izango litzateke, ez da baita ere, ez? Jende eskoluna bildu eta horren inguruan bakutsa bere, Bueno, badaude orduan oraindik gauzak egiteko. Bai, halaxe, bai. Bueno, zerbait gehiago jakin nahi duzuen, edo... Ez, hori esan behar nizun, nik uste dut guztia argi gelditu dela, ez? Eta norbaitek interesa badu, esan duzun bezala LKN, ez? Bai. Gunean, hor topa dezake guztia. Horixe, bai. Eta bueno, eskerrik asko, Eskerrik asko zuri. Eta horrengo arte. Bai, nahi duzunera arte. Mila esker, Iñaki. Zuei, bai, agur. Agur. Gaurkoz, hau izan da guztia. Eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.